Gizonduzek bere ibilbidearen hastapenetan euskal gizonen eskutitza berdintasunaren alde eta emakumeenganako indarkeriaren kontra izeneko kanpaina jarri zuen abian. Gizonei zuzendutako kanpaina zenura, berdintasuna sustatzea eta indarkeria sexista salatzea helburu zuena. Eskutitza sinatuz, 10.000 gizonek baino gehiagok babesa erakutsi zioten kanpainari eta bertan jasotzen ziren konpromisoak hartu zituzten. Orain dela 10 urte sinatutako konpromisoan zegoen etxeko lanetan inplikazio handiagoa izatea. Inplikazio handiagoa badut zalantzari gabe, behar bestekoa ez dut uste. Durante estos 10 años he tenido la suerte de trabajar con Ongiz Elkartea y poner en marcha diferentes proyectos con ellos, a través, por ejemplo, de lo que yo sé hacer, es decir, el teatro. Hemos hecho 2 proyectos de Teatro Forum, uno para adultos, hombres, siempre abiertos a mujeres, evidentemente, y otro para jóvenes, chicos y chicas. Es necesario educar para una nueva ciudadanía democrática, igualitaria y social, y así aprender todos a ser personas solidarias, justas, cultas e interculturales, responsables y comprometidas. Yo creo que ya en este bloque de 10 años ya ha llegado el momento de pasar a la acción ahora. Gizonok esan eta egin kanpaina berriarekin eta aurretik egindako lanari jarraipena emanez, euskal gizonak ekintza jakin batzuk euren gain hartzera gonbidatu nahi ditugu. Modu honetan, gizonek egunerokotasunean berdintasunarekin duten konpromisoa handitzea bilatzen dugu. Horretarako, aplikazio informatiko bat sortu dugu. Honek, urrats gutxi batzuetan gure konpromisoak aukeratzen lagunduko dugu. Lehenengo eta behin, aplikazioak gure jokaerak aztertuko ditu. Pertsona guztiek jakinda edo jakingabe errepikatzen ditugun jarrera sexista horiek aztertuz. Ostean, konpromiso desberdinen artean gurea hautatzeko aukera emango digu eta hau betetzeko baliabideak eskainiko dizkigu. Horrez gain aldizka, betetzeke ditugun ekintzak gogoratuko dizkigu eta behin aukeratutako ekintzak bete ditugunean, horren berri emateko mezuak aplikazioari helarazteko aukera izango dugu. Azkenik, gizonok berdintasunarekin dugun inplikazioa ikusgai egiteko, gure konpromisoa publiko egiteko aukera emango digu aplikazioak. Berdintasunean oinarritutako gizartea lortzeko bidea, luzea da eta etengabeko konpromisoak eskatzen ditu. Konpromisoak bete, berriztatu eta berria gehitzera animatzen zaituztegu. Guztion artean pertsona librez osatutako gizartea eraiki dezagun. Yo me comprometo. Yo me comprometo. Gizonok esan eta egin.